Eguerdion Euskal Herria eta ongi etorriak Txorienera. Hemen gaude, Patrizia Vitali eta Zigor Iturrieta, bi errezetakin, betiko kontuekin, eta nik atzo aurreatu bezala, porruarekin bizkotxo bat egitea badao, eta nire lehen errezeta hori izango da. Tomate eta antxoa tartarra, porru bizkotxo gainean. Bai, oinarrian... Kreatibo torri zara. Ez, bueno, a ber, egia esan nik tartarra oinda neukan, baina ogi gainean, eta lehenunean ikusi nuen bizkotxo bat, oso original iritsi zitzaidan, eta porruak egiten zen, eta zeratik ezin oinarrian hau. Horrela, bueno, zerbait ezberdin egiten dugu, erakusten dizuegu, eta berez, tartarrak ez daukanez, misterio handirik eta gauza handirik, guazen froga egitera, eta gaur ikusiko zuen ben, emaitza zein dan. Hau lehen errezeta moduan, eta errezeta modu motzu bezala, zerbait azkarra, ez, Patri? Motza, azkarra, holan denbora gutxi daukagunean, baliabidiekin, hausea, kontserbako holan ontzixak eta engo menestra azkarra. Oso ondo. Bueno, az gaitezen lanean, eta hau izango da lehen errezetako laburpena. Arrautza, azukrea, arrotzen jarri, gero jogurra gehitu, ekilore olioa, ondo nasi, porru erregosiak sartuko izkiogu, eta gero irina eta altzatzailea. Labeko erretillo batean sartu, eta 160 gradutara 50 minutuan bertan izango. Atera, lauki luzeretan moztu, eta sarteagin batean gurin pixkatekin gorritu. Tartarraiteko, tomate galdarrezatu zuritu, gero hasiak kendu eta ura zukatzen utziko dugu, eta gero laukita moztuko du tomatea. Antxoak era berdina moztu, olibak baita ere, eta gero kopor batean dana nahasi eta oliba olio pixkatekin da modena ospinarekin ondu. Tomaten urai gelatina gehitu eta gogortzen utzi, eta gero gure tostada montatu izango da oinarrian porru bizkotxoa, eta gainean tartarra, eta honen gainean perresila eta tomate gelatina. Orduan, hau esan da, Vitali, usain doa, mesez? Ja. Ostras, tomatea, ha? Prou. Huria, tomatearen ura, bakarrik ura, besterik ez. Hau da, azkenean, oin ingo dugun pausu bat, eta gero, hau iten duana gelatinifikatu, eta tomatearen ura usten dugu lako telatxo batetik pasatzen, trapu batetik, eta bere pisuarekin, gau oso bat utzi, eta gero, atatzen da, ur garbi hau, niko gardena, eta sakatzen badu gorriska geratzen da. Ez dela hau, eta honen dauka tomatearen zapore bat, orduan, jango duna tartarrian da, tomatea esan dezagun bi eratara. Tomate busketak eta ero tomatearen ura. Baina hori gero. Lehen bizi, bizkotxu bat ingo du. Normala. Arrautzak arratuko ditu, gehiegi ez, Normala ez, azukri ez da eramango. Azukria badarama. 200 gramo azukria erama eski, Patri. Hau da, ez da bizkotxo gazia izango da, bizkotxo gozoa, baina porruarekin. Bai. Eta gero hor, izango antxoan gazia, tomatearen azidoa, bizkotxo horren gozo puntua, porruaren zaporea. Zerbait? Hola, esaten dana, Originala. Noizean behin gustatzen zait, holako... Biurrikeria. Biurrikeriak eitea, goimaiako sukaldaritzan ari garela jolastea, jolastea hortara, hortan ez gara, baina... Eta holako batzuk, baiten ditu, erresak, eta bestatzuk, zailagoak, eta gaurkoa da, esan dezagun. Bere gauza baduka, orduan. Eta hemen hoxe, arratuko ditu gorringo, zuringo, azukrea, ekilore olioa, oliba suabe bat, gero jogur bat, gehituko dio naturala, eta hau da hemen 100 gramo porruak egin ditut txiki moztu, eta gero gurinetan ondo erregosi ditut. Hau botako izkio, eta gero azkenean irina eta altzagarria. Bizkotxo normal bat, Patri, ez zen urte benetze festetan egiten den bizkotxoa. Betikua. Eta, abendua da, eta bakitzue, abenduak 12an, EITB maratoia daukagula, hurbil, eta entzun bihotzari lelopean, gure bihotz taupadek eskainiko laguntza, gaixotasun kardiobaskularrai. Esan dotzuegu, egun honetan ziar, gaixotasun honek eragiten ditxula, eriotz pila bat Euskal Herri mailan, eta horregatxik, ezinbestekoa da, gure laguntzak eta gure ekarpenak. Horregatik, hemendik talde mitikoak, emondotza soinua, eta ahotza eskaini daue Leire Martinezek eta Martin Urrutiak. Eskutitza da aurtengo abestia, eta telefonoak hauek.
hementxe jarriko ditugu pantailan, eta da, azkenean zuen ekarpena eitxeko, ez? Euro bat bada, post euro, 200.000 tokau izan jalderi bebai horan telefono dei baten, berez, jendia oso eskuzabala da, eta guk eskertzen dutzu dugu, benetan, eta ez bakarrikuk, baizik eta gaixotasunan, ikerketak, gaixotasuna pairatzen dagoen jendian zaintzak bebai, eta bueno, azkenean dirua leku onera doiala, berez esan dakua. Egia da, nik azken hiru urteotan, inguruko 3-4 lagun juntzaizkit bihotzekoak eman da, eta, bueno, askotan, lehen zan gauzat, ez da, sasoia dan, eroin tokatzen da, baina lehen gehiago gutxiago, lehen gazteagoa ginen da, agian inguruan esan ez tokatzen, igual ez gurasuen, lagunen bat ere izaten zan da hori, baina oin ja, bueno, nire inguruko, nire adineko, nirekin joargan ibilitako jendea, olako kasuak ezagutu izan ditut, eta, bueno, zuen laguntza behar dugula, eta ikerketarako, eta, bueno, animatu, eta zuen astindu zuen poltsikoak. Hori da. Jogurra, olioa, gero porruak bota izkiotemen, eta oin. Hau da, osagai eseak, eta bizkotxo baten bezala, beti eseak, eta gero lehorrak. Altzagarria, olako sobretxo bat, 16 gramo, eta irina, hauek, naziko ditugu, eta olako erretilu batik gurina emango diot, gero irina, eta esan dako, labea 160 gradutan daukat, eta bertara jungo da, 50 minutuz. Osondo, beraz, bakitzu, betiko bizkotxoa. Betiko bizkotxoa. Patri, hemen ezberdina dagoen bakarra, porrua da. Ni desietzen nago, probatzeko, ez dakit, zaporiako lan... Atentzioa ditza, osta. Beraz, 100 gramo lehen ezadozu porruana, baina 100 gramo... Behin erregozita. Hau da, ez 100 gramo porru eta erregozen jarri, ze bestela koiaratxo bat edo aterrako jatzu. Hori da. Orduan, porruak... Txiki moztu, gurinarekin, ordu bat eukin dut hor poliki erregozten, eta orduan, bueno, holan, bitxixua baterako erabiliko genuken porrua, gurine ikutuarekin, eta hori da, hemen daukaguna, erregozita. 100 gramotik gora itxen bozue, gero hori aldozu erabili, edoze gauza erregozteko, kroketa batzuk eiteko, zigorrek esan daben bezala, holan, desente itxen bozue bai, bitxisoz baterako, olako krema batentzako, edo, bueno, badauz alternatibak. Geixe gitxia, ez, beti janera ixetan bintza da, hobe, geixa bitxia eta gordetzea eta aprobetxatzea, nik hori beti itxen dut, hauza, tipula erregoziakin. Tipula erregozia baitxeo igual tortillan dako edo olako tomate saltza baten dako, da orduan itxeoten bakoitzian, itxeot aputxoa geixau, da gero, bueno, aprobetxatzen dut. Urrengo egunean, arrainen biolaban, patatak jarri, tipula gainetik eta barrura, edo, ez dakit, aprobetxatzen dut, uetxian oso tipula salia gara. Eta bera bakarriko gipusketa batekin, tipula erregozia zegozoa da. Bai, oso. Eta otzean, ez da beratu behar zezer, ni oskaiuan baldin badukat, hartu eta hogi bat, eta horrela, jaten dut inuko... Bueno, arazoi gabe. Egun pare baten tipula sopa igual ingo, ez? Bai, asmoa hori da. Bakizu, gure zuzendari jaunak eskatu inzigun, eta bere desioa guretzako derrigorrak dira, berak esaten denean, zeztu, bota egiten du. Jo, eta zeratik ez duzu egiten kipula sopa, birritan egin da daukaguna txorienen. Birritan egin da daukagula, egia da nik egin nuenean, duela 8 urte izan zen, baina zuk ere egin zenuen. Nik inagoen pasan urtean. Baina bera bota egiten du horrela. Ez horrek, berak bota egiten du eta guk espadu egiten, gu botako gaitu. Beraz horregatik. Baina bera badijo, lasai, honorek ez du, alertu azkenengo ostikoak ematen nahi da. Karo. Guk hemen esaten gurekin geratzeko, Jubilau gainolen, bere desirak egi bihurtzen gabizta. Da, bueno, hortan gabiz. Ala eta bezuek aukitzen bezue eskaeran bat. Nahi dozue errestaren bat edo hemen txorienen ikusi ez dakit. Erresta bat nahi badozue zuek bebai bidali bueno, guri oparitu da betu. Hau oso nataratzen da, nire erresta propia da nahi dut txorienen agertzea, txoriene abildua etb.eusera bidali, eta gu desiatzen egon gara, bueno, mezu horrek irakurteko eta gero txorienera ekarteko. Gehiago esango nuke, mesedez, gu ere holan botatzen dizu eskatzen ari gara, mesedez. Bueno, bidali zuen errezetak, mesedez, behar ditugu errezetak. Bestela gu buruari eman behar dugu eta pentsatzen da, ez da, hobeto esatea,
Mari Carmenek idatzi digu, Jose Ramonek, Iñakik, Ainuak idatzi digu, eta eskatu digu errezeta bitea. Guretzako errezeta da. Claro. Askoz berrexagoa zenit, behitu, txorienan hasi nintzenian lanian, hostien, urtero izango die 200 programa edo. 200 errezeta, claro. Lehengo 200ak, bueno, errezeta baten di. Urrengo urtean, beste 200 danik, bueno, vale. Liburutan behitzen, ez dakizera, vale. Aurten, beste 200 danik, esaten dut, joe. Ja, 70 margarrena idazten nabila, ja... Biteli. Ja, ideia gastatzen dabiz. Imar du zerbait. Bitu, hori ez du proposatu baina. Errixetara urbildu, mikrofonoakin, aizu. Hori ere, baina, otzailean, ostra, 10 urte inbar ditu, nik neuk, txorienen 10 urte. Zemake potoloa dan, Bitu, ekik 10 urte egiten ditu, neseme ekik, eta bera dago, bueno, hor dago, bizen baki jarri behar ditu aurki, eta ja, arro dago, ez? Eta ez dakit, hemen zerbait ospakizunen batero imar du, Bezi dauko gutxaian, ospakizun hori martxoan, Alberton jubilazioan ospakizuna gonbidauen biozkula Arzakera. Talde osuai. Zer, Patri? 160 minutu. Betutan, 160 euro da. Geixau da. Alberto Gail pinganiletik esaten, moztu jozu beste, aldatu gaiez. Bueno. Arzakena gustatu zait, Bai, ez da. Ideia hori oso ona. Edo ze gauzatara gonbiatzen bozku, Tomateak, alesei lapurtu dizkiot. Hau egin goituna, galdarrestatu. Ura irakiten, ure izotzakin, hemen ingo duna gero moztu askar, mosketa bat, ez oso sakona mesedez, eta ingo dituna hori, 10-15 segundu, eta gero hotzetara, eta gero, gure tartarraren oinarria, tomate hauek, eta eror dauzkadan antxoak oliotan. Oso, da. Bantxe, antxoa aipatu dozunaz, ez? Badauz, ontxe arrantza itxeko modu berritzaileak eta. Bai? Adimen artifizialari esker. Hortara behiritsi alda. Hortara be, arrantza itxera be. Ez dakita, intzinako marinelek hori ikusten basabien esango zaenen, zelako berrikuntza. Adimen artifiziala hau entrenatzeko, zebakitzu hortan datuak eta sartu bidiela, asti ikenia hauen ikerketa honetan, milaka itxasontzi eta hainbat arrantza ere muten eta ataradie urtietan, eta hortan, ontxe datu horrek jasota, badakixe 180an, nun enbidie ze espezie da noiz arrantza. Orduan, horrek, imaginau, zenbat hobetzen dauen, euren ekoizpena, marinelena, itxasontzixena, enpresena, eta danana. Askartu, hori izango da, nik ustut, garai batean, oizonarrak eta armatu zirenean, da urrazpian zer dagoen da erakusten ditena, lehen, ez da, arrantzalean nola jongo ziren, ez da, ikusiko zituzten ezaguntza asko, urte asko lekuetara juetan, eta gero izango zen, ez da, eskakintasunetik, agian, ikuste zutenean uraren kolorea, ilunagoa, ez da izer, kaioak gainean, auskalo zer, da gero sonarrak eta etorri zirenean, da urrazpian zer dagoen gutxi gora era badakizunean, olako zerbait izango zen, ez? Olako zerbait, bai, behitu nik, olako, ez dala berdina, baina desberdintasuna da ikusteko, oindala urte batzuk pasanaren uda Kolombian. Eta bertan joan ginen Pasifiko aldera, Txoko izeneko eskualde batera. Eta bertan ikusten die gure udan, han negua dela, ikusten die baleak, pila bat. Eta guriten ginen olako irteera baten, bertako gizon batekin, holan xar-xarra sana, txalupa baten. Alberto Nadina, zapurra xarraua. Deniz eta Bixok, gizon hori, eta bere semia. Hor laurak, olako txalupa txiki-txikitxo baten, eta berak zakixen, intuizioakin, da urtietan da emon zauen esperientziaekin, berak basakixen, ikusten zanean burbuia batzuk urrunean, da, goi zen txalupakin, da, holan joaten ginen identifikatzen. Ontxe, nire, estibidaia Sudafrikan egin biotela, han Sudafrikan bebai, hegoaldian kostan, bale asko bebai ikusten dira, da. Eta marrazo zuria. Marrazo zuria, ontxe kontakotzu marrazo zuriana, ez da inbeste ikusten ja. Ontxe kontakotzut. Orduan, baleak eta ikusten dira pila bat, baina, karo, han irterak eta holan ikusten internetetik, karo, hango ja, itxasontzixak, han ikuste die kamara batekin urazpixan da, ona joan bigara, ona, ez dakize, beste hauza, orduan da, teknologiak zelan eragiten dauen leku baten eta bestietan. Baina, bixak ustartuta, marinel on baten esperientzia da,
adimen artifiziala edo teknologia, ja, hortan da, irabaslea. Hor gu izan ginen, Algarben izan ginen duela 2 urte aste santuan ero, eta zeuden itxasontziak irteerak, txalupak, izurdeak ikustera. Eta ez genuen, ikustera ezer, eta itxasontzi pila bat, dana turistekin, eta alako baten, irratian esan zieten, ez dakin nun daude, eta ikusi zen itxasontzi guztiak, buelta eman, eta inguru harretara, eta karo, beraien artean, hauek enpresak ero egiten zituzten, antolatzen zituzten irteera horiek, hitz egiten zuten telefono zero, eta hor pasatzen ziren informazioa, eta basekiten nun zeuden, izurreak lehenengo ikusten zituena, beste abisatzen ziren, eta ero danakan inguruan. Eta geroan, ez dakizun bat itxasontzi, eta izurdeko itxabako. Izurreki esan, ondo, ez dakit, han saltoka eta guztora, nik ez dakit, gero igual moskeuta bango ziren, baina... Ematen zauen ezet. Ematen zauen ezet. Lehen erakutsi du izuan ur hau, Patri, hemen daukagun, ur hori lortzen da horrela. Hartu, hemen, hasiak entzen ari gara, baina ez gara botatzen ari. Honekin lortzen duguna usten dugu hau pausatzen, eta hemen, pixkanaka, tantaka badak, uste zu, tanta... Baina koiak zapaldu badik... Ez da zapaldu behar. Bestela kolore gorrizkatatzen da. Utzi behar da horrela, eta oskailuan gau guztia. Eta holako telak, sukaldaritzako berezixari estaminak, ez? Hau da, erabiltzen dela salda iteko, eta iragazteko fin-fina salda nahi badugu, hemendik irazten da, eta listo. Holako ferrete isatan, tela dendatan, eta... Ez da, jatetxetan da denetan, eukiten dugu loko, eta beti iragazteko onena hori da, baina hemen garrantzitsua hartu, erresa aldera nahi izan ezkero iztutu iten dugu lan, eta zuku atarako zen, baina ezberdintasuna da, zaporea ikusgarria, baina bestea zuri-zuria geratzen dela, eta gero hartzen du, horti lortutako zukua, 400 mililitrokin, behar ditugu honek gelatina xaflak, 3,4. Horrek izan lortzen du, berotu iten du, gure, ur hori, eta ero gelatina lortzen dugu, laukitxo eta mozten dugu, eta ero jarriko du tomate atalak, eta gelatina xaflak, orduan, bitxo, hemen, koiartxo bat, eta nahi oso bat probatu. Hau da, dardara. Bakitzu zetxista bukaten, ez? Bota inbar duzu, Patri. Bai. Animo. A ber, gelatinaren inguruan, bai. Balakizu zergatik gelatina ez dagoen sekula lasai? Zegatik, Patricia Vitali. Beti urduritasunez dardarka dagoelako. Ja. Oso ona, Ja. Oso ona, txistea ez, tomate gelatina. Bai, gaz pixka bota dio, gaz pixka eta tomatea. Tomaten zaporea holan kontzentratu, hau da jala, tomate kontzentratu da, eta ez holan potietan sartzen da biena. Ez. Hau da, tomate ura. Bai ba, berez gelatina da proteina bat, kolagenoa biltzen dauela, normalian animalixan, atal desberdinekin egiten da, baina badauz gelatina vegetalak, agar-agarra, eta desberdinak dienak, ez? Hortan, espadozue inoiz gelatina erabili, edo agar-agarra, instrukzioa da, zelan prestatzen dien jakitzea garrantzitsua da. Eta pixu on bat. Honek gramo erdia hartzen dutena, oie. Hori, pixu bat horrek isa laborategikoak, gainera irekin aldi bat emon bijako, orduan, erreixaldera jota, gelatina, baina ez da barazki jaleentzako, ez da. Orduan, egia da, nik beti kosogintzan eta asko erabili izan dutela, musak eta iteko, olako gelatinak, zapore desberdinetakoak eta, baina plater gazietan ez, behitu hau, tomatiana ideia gustau jat, baina nik bakitzue sukaldaritza liburuak eta pila gustatzen jatela, eta behitu betiko errezetak itxeitxegun asteazken batzutan, igual, ondo etorriko zen, ez dakit, itxia edo, liburu danetan agertzen den gauza bat, nik sekula ez dutela probau, niretako itxura kaskarra daukana, baina liburu danetan agertzen da, gaur egun ez dana, ez ere ikusten da, aspika. Zer da, aspika? Aspika da, olako barazki gelatina pastel bat. Eta hor aukitza ditu, ilarrak, aukitza ditu, zainzurixak eta desberdinak, aspik deitzen da, holan sekin, A-S-P-I-C. Eta da olako, olako, janari zahar tipiko bat. Egin izan dut, hori, jate ez daiz, aretzo ondon,
Lope de Aro, ez da, bageneukan, eta bi eratara indugu pastel moduan, barazki pastel moduan, geruzaka eta gero gainean bota arrautzarekin, da esne gainarekin dahindako bilgarri batero, eta hori labean, budin bat izango esan moduan, eta gero geneukan bat, hori gelatinakin da, eta oso koloretsua geratzen da, oso lehenko, oso moztu egozite zenituen barazkiak, gero salda bat, gaina iragazita, garbia, non barazki salda horri, gero gelatina botatzen zenion, olako erretilu batean, lehen bizkotxoa sartu du moduan, jarri kolorez berdinetan, luzetara jarrita barazkiak, gero gelatina hori botua, eta gogortzen zanean, mozten zendun da, zan, olako likido garden batean, barazki salda bat, gogortuta, barazki horiek, txanda, azena horiak, gero zainzuriak, gero lekak, eta jolazten zendun pixkat koloreekin. Bueno, sigur, balen egon gara, jendeai errezetak eta aspik, baina golan terrina antzarako bat. Lehen egon gara, jendeai errezetak eskatzen, gaurkoan nik ematotzut bat, ia... Zein? Olakon bat eitzen bostasun. Hori nahi zuitea, bai. Olan betiko errezetetan. Sartuko. Ideian falta basabiz, Ez, ideia falta. Daukada nada, ideia gehiagi. Bai, pasai azu, ze. Pasoko txoaz. Eta problema, nahi bakizu hortan, azken aldian loa kentzen dit, triste da, baina sukaltiak loa kentzen dit, Bai, errezetetan pentsatzea. Bai, eta gauzak hartu, eta venga, oin, eta horako zerbait, eta honekin iten bautau, eta... Zigorre baketzu, logura aukanean, batzuk kontatzen dituzte ardixak, zigori biltzen da, Iderra kontatzen egaluzea tomateakin, bizkotxoa porruan haingot bizkotxoa, gero oliba beteak, errezetak kontatzen dituzu? Guzein egin genuena hemen hori nola zan, txorixo, txistorra eta datillakin da, hobetu indut. Oin, hartu dut, eta indut Idiazabal gazta, txerra bat, plantxan egin, utzi egiten, eta atera, eta bildu olako zilindro batean, olako kurruskari, gazta kurruskari bat, eta betegarri horrekin, eta... Ditu. Jumar naiz horre olako soukuki matitela, eta horrekin nabil buruan olako zerbait itea, eta... Bueno, tartarrak ikusten duzuek, tartarrak eramango ditu. Tomatea, gero, antxoak ere, hauek atal berdin eta moztuko ditut, eta oliba berde batzuk baita ere. Azkenean, gero gainean, gelatina laukia jarriko izkigu. Bai. Eta behar duguna, falta zaigun bakarra, da, gure labean dagoen, porru bizkotxoa. Ondo esan du, bai, porru bizkotxoa txorien oiaren jarri duzuen entzako, barruan daukagu bizkotxoat porruekin egin da. Hori atatzen danean, hau izango dut hemen ja, oliba moztuta, antxoak eta dana moztuta, eta etorriko gara, errezeta bukatzera. Hor, ari da pixanaka, bai ez? Bai. Apurka. Tomate elizirra. Bikeli, lana dauka zuretzako. Probatzia bizkotxua ez da. Zuri tokatu zaizu? Gainera emotu ez da punta, hori lehorrena. Ez, hauken dindot, lehengo bitu. Lodixa ingo zu gainera. Bai, baintxoan, Hau inin barritu, tostadak hor, jarri dut sartaia berotzen, eta hemen gurin pixkat urtuko dugu, eta ingo duguna da, holako krematxu puntu bat emango dio, kurruskari, parkatu, gure bizkotxoari, eta hau izango da oinarria, Hor daukagu ja, olibekin, honekin, tomatearekin eta antxoarekin indako tartarra. Ertziak bek, endo inbitzazu. Eta oinolan, hau izango da, gero honen gainean jungo da. Ingo duna da, gorritu. Eta zuk? Punta bat. Puntaren puntan txoria zegoen kantari. Txiru... Esan, baina beldur... Patri. Beldur gabe, beldur ez daukat, Zen biztazu ba. Atzera bota alnaiz, nahi dut esan, espada ondo. Porru hartzen da? Goxua dau, gozoa, goxua. Eta bauka bukaeran porruan puntu, Baina ez gehiagio. Bueno, baina egertu da. Nahi dut esan hau kafesnearekin ere hartu alko benukera. Bai. Lasai asko, ez? Legunen ikusi nauen, olako reels bat doa Instagramen, eitzen zabiela arroz bat, bidixo bat, eitzen zabiela arroz bat, piparra txistorrakin.
Naizea, piparra txistorra. Eta Ibarra antza, Ibarrako piperrekin egiten da honek egiten du, egon zantxe txorienen, bai. Eta egiten txorixo berde bat. Bai, eta oso gozua da, oso gozua. Hola, narrautzekin eta esena baino. Bai, hori, espaldi. Bueno, daukau, Ibarrako txistorra, Ibarrako piperren txistorra, porru bizkotxoa txorienen, da, holako asmakuntzak, behitu, onda geratzen dira, noixian. Bale, hemen, piperbeltz pixka bat, gatza, gatz gehiagiz bota, segero kontutan izan, antxoak indarra daukala, Olibak bai, aukitzen dira, sagasiak izaten die. Platertxo bat atako jazu, Patri. Baina ez datazu gelatina bota ondino. Ez, gelatina gero gainean, jungo da, hemen nazten badot. Ze plater nahi duzu, txikixa, hundixa, sakona, zapala? Venga, hori. Hau? Bai. Venga, hundixa da baina. Berdian, bi jarriko ditu. Bi, baitu. Hau hemen. Asmoa da, orain. Hartu, gure tartarra. Hemen bitu. Oli batzu, utzitu tantxo batzuk, gehitu barik, enekien gehiago beharko zuen, ero. Hau, kopixa enbiotzute, Zein? Hau. Erresta, hau. Bueno, baina hau, ogi normalakin eitea badukazue, nahi du esan, baina bai geratzen da ondo, ogia holan gurinetik eta pasauta, eta holako beste ikutu bat emango diogu. Eta gazi gozoa, azkenean tomatea garratza da, zera, antxoak gazixia die, bez, eskertzen dago ere, gozo puntu hori. Olibak ere gazi ikutu daukate, eta gero, bueno, daukau, tomate, elizirra hor, eta beste biurrikari bat. Beste bat, sorpresa. Bai, berez asmoa zan, eta nik hau einuen hartu eta honek Ibarrako piperrak, piperminak, maionesarekin pirrindu, eta horrelako pipermin maionesa bat einuen, eta gero puntu batzuk gainean jarri nizkion, ez? Astu inzait, garzia. Eta hor neukan, siratxa saltza pikantea, eta horrekin indut, maionesarekin astu dut, eta hori jarri diote horren botoi batzu jarriko dizkio, orden pikantea ere izango du, faltazen umamia. Aspaldi ez du umamia esan txorienen. Lehen egia da... Jendeak ulertuko dau, umamia ez edan? Jo, ez dakit, nik ez dakit zer den umamia. Umamia da, ez dakit izaten dabe bosgarren zaporia, ez? Bauko gazia, gozoa, garratza, eta mingotza, ez dakit zer handan. Eta umamia da, zaporea, ez dakit bizia da, urdai azpikoak daukana, soja saltxak daukana, dala gazia, baina potentzia pila batekin. Hora, oso zaporetsua danean, horako, ez dakit, gazta da umamia, urdai azpikoa. Nik egia esan, oraindik ez dakit zer dan umamia. Dakit, hau jo, zer zan tximeretat? Tximereta deltzo bat. Bai, hemen txorinen... Zu positiboa zara, baina bai. Bai, hori dauka hemen, naturan laniteak, ez? Naita politxa da, bai. Bueno, hemen, perrexila. Hau zondo. Eta, bukatzeko... Hola. Horrelako botoitxo batzuk. Dotore itxeko, gure platera. Bai, hau, ostiral olako, ostiral berezi baterako ere, balio digu. Gaur ez da, baina bai, balio dau. Hemen daukazue gure antxoa eta tomate tartarra porru bizkotxo gainean. Ai. Hau da... Nola da? Gelatinan txiztia urduri dauelako. Hau, Euskalen eguna ospatzeko perfektua. Mostu gizut. Eskertzea izut, bai? A ber, ba. Hor pixka danetik. Hau, mokadutxo baten? Bueno. Igual bitan, Ai. Ba. No, ba. Oso goxua. Kontrastia holan... Bai, eta osoa, baina gero... pikantia ez da... Fenumena dago, Bai? Aizu, bizkotxo dana zako bakotzu bete garrisa. Bueno, ia ba. Guk hau jan, Patrina ekarri, eta esan dako, menestra askar bat, ez? Eta ontxe, erresta bat askarra izango dana. Gainera, nik
beitu kontserban erositut. Babarron zurixak. Bai? Menestra holan bat potekoa etorten dana, kalitate honekoa, hori bai kalitatea dauz. 2 eurokoak eta 8 eurokoa, nire 8 eurokoa da. Eta gero, kuiatxo krema bat. Kurria eta txoixua, bosto zagai. Kuiatxo krema ere kategoriakoa. Eta egia da lehen osagaiak ikusten honga, esan, no? Kuiatxoa, tipula, oliva extra virgina, gatza eta ura, ez dauka gauza ondiri be. Eta nola batuko zudana? Ontsi kontakotzu. Lehengo txoixua sartagin baten gorritxu eta ondoren oli apur bat gehitxu garan masalakin batera. Gero babarron zurixak eta menestra bota eta nahasi. Eta azkenik kuiatxo krema gehitxu, ura eskatzen badaue bai, gatza da piperbeltza eta irekin aldi bat emango zau. Gero, bero zerbitzatuko dugu txorrotada bat oliba horiokin eta perrexilak. Nik zerbait ez dut oso argi ikusten. Zer? Txoixua menestra bati? Bueno, urtai espikoan... Ni txoixua. Nik besta, Baina... Bueno, gaur, a ver, frogen eguna da, Patri. Besta ez dozo frogen eguna da, bai. Air, urdai aspikoak initzen da, ez dakit, holan zehose desberdina itxiarren, txoixua putxo bat. Vale. Bai. Sartu usta geratuko. Zor, ez. Baina, bai, bitxia, egia esan, hor, eta daude, osagai batzuk dauzkagunak oso hor, ez, izan behar da, bai botatekotan txerrikiren bat, bai, bai urdai aspiko izan behar da, irugiar asko jota, baina gero, txorizu ezai botutzen, eta, ez da, nik gaina inon ez dut. Hau zior, erresuma batuan, eitzen badagoelako, errezeta, ez dakit, mediterranioak edo, beti txoixua. Paella bat, beti txoixua. Bueno, gure etxean aitak paella itxasunean, beti txorizo eraman du, eta nire arrebak, oraindik paella etxean iten duenean, txorizo botatzen. Paella esatiarren, baina askotan... Eta gure etxean paella deitzen genion, eta paella esan. Gero, agian, ikasi dugu, ero erakutzi digute, horri paella zitzaiola deitu behar zaiola, arroza gauzekin. Hori da. Baina paella zer da, arroza gauzekin. Izan behar da nahi eta nahi ez... Eta marmitako gase da, patata gauzekin. Bueno, baina hori da, ni marmitakoan irikian, batzu piperrata botatzen dieten, nik ipula garri botatzen dio, baina batzu onartzen ditu piperrata botatzen dietenak, eta... Eta itxen badauen horbaitek, hau zera, patata gozoarekin, eta txipiroiekin, da marmitakoa ditzia horri. Bueno, marmitako, txipiroi marmitakoa, batatakin, horrela, baina izenean, adierazu egin behar du, ez esan marmitakoa dela, baizik eta adierazi. Bueno, kontua da, Patrik, gaur Euskararen nazioarteko eguna dela. Bai. Eta hau, 1930 urtetik daukona da, eta guk hemen, gaur ere ospatuko dugu, Euskaraz hitz egiten, eta beti bezala. Guretako beti da Euskaran eguna. Gaur ospatzen da, bereziki, baina... Hori da, ez dakizu, hori esaten da, aitaren eguna, amaren eguna, ez da gizzer. Egunero izan behar da, maite minduen eguna, egunero izan behar da, egunero ondokoari, hor, nor zan, Paul Newmanek eruztot, bere pikote zanari olako kontratu bat luzatu zion, hasi zienean, eta non esaten zan, elkarri errespetatu behar gara, naiz eta sarratu gero ohera juten garenean maite zaitut esan behar gara, ez da izan, eta urte pila bat irauzuen bikote izan zen, eta zerbait olako ez kontratu bat, holan bialdu zion idatzi bat, non, gauzak batzuk gordetzen dituztelako olako egun berezietarako, egunerokotasunean ere, bete behar zirenak, ez? Eta hau, amari, ero aitari, ero opariak, ero zeba maite duen esatea egun batera gutxi beharrean, ez dakit, 365 egun dauzkagu, eta 365 egunetan, egunero agian ez digo esango, baina ezin gara falta. Eta hemen txekurria, apurtxo bat, olixua. Berezia izango da gure... Eusko zapore holan desberdina. Bikoteekin berdina pasatzen da, familixakin eta euskarakin berdina. Guretako egunero da, baina, politxa da egun batekotia bereziki ospatzeko, ez? Eta guk hori daukagu. Patri, abenduaren 12an EITB maratoiaren eguna daukagu hemen EITBen, eta bakizu urtero ez, gai ezberdinak izaten dira, aurten bihotzeko gaitzen inguruan doa EITB maratoia, eta, egun hauetan hor harik zaizkizu esaten, gaur ere Patria ziralen esaten, hor bizun bidez, edo telefono bidez, hor kontu korrontea eman da aukera dago, zuen ekarpenak egiteko orain dizik, eta gero abenduaren 12an izango da EITB maratoiaren eguna, eta hor zaituztegu,
bueno, abesti hori zaten pixka bat ez mutxo, dana behar dala, azkenean, euro bat, 5 euro, 10, iro aldu zuena, zuen ekarpenen zei gaude, eta animatu, eta, bueno, esan dakoa. Baina, aurtengoa bestitza ez da pixka bat ez mutxo, bestea da? Ez, aurtengoa hemen dikat, taldearen eskutitza, eta, bueno, eskara, esperto, bestean holan zan? Hau da, gazteek egiten dutena gaur egun Z generazioak, alegia, iken dagoena. Hau da bihotza. Baina, gure EITB-ko keinua, aurten maratoikoa, hau, bihotza tradizionala. Hagizu. Salamaren abestia esaten zaten moduen, bihotzak daude zutan, gauez larun batean. Hementxe, ikusten duzu, 2 minututan zeren aldatu dan gauzia. Bai. Eben, babarruna bota, eta menestra pote bat bota, eta holaxe, ointxe, zapore bat geixau gure badotza eman edo, likido apurtxo bat. English breakfast itxura zeuka horrek, Patricia Picheli. English breakfast? Ze English breakfast ikusi itxuzu? Babarrunak eta ikusi itxutor, eta horrela, barrengorri batzu falta dira eta tomateak labean horreta. Baita, zea, arrautzak eta... Inglesa gustatzen, bitu, ingles bertako batei entzutea, zo politxa da, oso zuzen egiten dute, eta ez? Ameriketan zen moldatu zinez, Ameriketan gara bost txikile dauzkate hauan. Ulertzen zaila ondo? Zuba, ekizu holan azentuak imitaten ero, inglesanak desberdinak. Ez. Hi Mike. Akit esaten hi Mike bakarrik. Ekuadriako batek esaten dut. Bueno, bai, egisa da, desberdintasuna dauela, eta estatu batuetan gainera, edo estatu batuetako neskei, oso sexia pentsatzen gakela, erresuma batuko inglesan azentua. Hemen euskal gixena berdina esaten dago, ez? Edo bizkaitxarrek esango da berdina bitxuzke, gipuzkera hain sexia. Gipuzkoarrek bizkaiera... Nik Jonathan gua da, eta entzuten diodanean egi esan, sesia ez dakit, baina, bueno... Bada, sexia. Jonek arrakazta duka hemen egite bene. Bai. Konta hostien, edi. Hombre, astigarrakoa baino. Zerdo, nundo, zerdo. Baina gure astigarrako jefiak baki bizkaia zeitzen, Bai, saiatzen da, ostiko batzuk iztegi edo botatzen dizkio. Zer gura dozu, ba? Klaketi, Bueno, plater, esate ez da holan, keinu eitxekon platere. Bau, listo dau, zigor, ze berez potekoa, kontserbakua, kosina duka dau, berez bakarrizan beroaldi bat emotia eta zapore desberdinak, ez? Ezkenean, kuyatxo kreman zaporia, gero kurrian zapore eta txoixuana. Bai, eta hemen, benetan, hau bai ez dudala inoiz batu. Kurria txorixoarekin, eta bitu kurria erabiltzen dugula, baukagula, oitura, eta nik etxean ere kurria izaten dut, eta umei arrozarekin gustatzen zaia. Baina, bitu, gaur gauza berri bat, beste bat probatuko dugu. Hori da. Txorienen. Sardezka erokoia da, Biteli? Sardezka. Eta bentxe gure, menestra azkarra. Azkarra txorienen norbait azkarra da ben gaur. Zu? Ez, menestra. Bueno, maratoian marka komenta usunean lehen kameratik kanpo. Hoi bai, bizkortasuna. Eta ez menestra honena? Bueno. A ber. Ali se veo oso ondo iten du, Una. Hola, gaina 2 minutuan prestatuta goteko? Bai, pizza bat berotu baino lehen. Hau berotu. Da, ederto jango zuen. Gero, kontxerbakin eta, hau bitxu, honek gatzapurtxo bat onaltzen dauz, kontu zibilina, karo, kontxerbek eta normalian gatza ukitzen da barduan. Bueno, probau, eta horren arabera, bota edo ez bota. Txoixua berezia. Bueno, bihar errezeta tradizionalen eguna, eta hor nahi zaituztegu, bihar ere, gurekin. Ez horri hona. Bihar, agur.